Ba, hau egiten nago egondadin interneten edo Twitchen espezifikoki ahots bat euskeraz eta ematen Euskal Herriko enfokea. Ze ze gertatzen da bestela? Gertatzen dana da zure referente guztia diala gazteleazkoak. Neri gustatzen zait e, pila bat e, streamer bat e, deitzen dela el juste. Bueno, el barra baja juste. Eta tipoa da oso ona. Oain, espainola da tipoa da oso ona, eta interesatzen zaizkiten gauza batzun inguruan, oso interesgarria bere E, izkuntza edo e, aspektu nazionala sartzen danean, ez dit balio bere iritziak. Ta orduan, horregatikan, nagote matua horlako espazioak sortzen. Horregatikan saietu nintzen goizez egiten saio bat, de hecho saiatu nintzen bere ordu tegi berdinen egiten, maso menos. E, ez, ez, ez unarrakazta gehi gaie, E, eta baita ere saiatzen naiz horrelako gauzak egiten. Irutzen zaitelako badala espazio bat zeinan ez balin badugu hartzen ahotsa jungo gea e, beste interes batzun arabera errealitatea beste interes batzun arabera filtratzen duten e, pertsonek pertsonak ikustera eta horrela asimilazioa lortzen da, bai. Mino horrela. Ta horren aurrean zer egin dezakegu? Pues aiorak egin duna, hemen egiten ari geana eta horrelakoak sortu euskarazko erreferenteak gustatzen zaizkigun gauzak komentatzeko. Importa diguten gauzak komentatzeko. Hori da. Osa, hori da bidea. Ez hori da bidea. E, nintzen ikusten e, tipo bat kejatzen Twitteren. Ai, eske eske Ez Nola azan? E, esken ere lagunen e, semealaba guztiak daude... E, mundialean Espainiaren alde dijoaz eta zuk esaten eta zuk pentsatzen jartzen zehat esaten duzu, vale. Eta e, ze ikuste dute hoiek egunean zehar streamerrak Ze streamer ikuste dituzte, denak dia ultranazionalista espainolak. Ultranazionalista espainolak. Eta da. Zen, oza, zuk ikusten duzu mega streamer espainol bat, eta daude denbora gozean, kezi bibea Espainiak, kezi no seke. Eh? eta eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela ez sortzea beste foko batzuk sortzea beste begira batzuk eta normalizatzea gure hizkuntzan gauzak egitea eta normalizatzea gure begiraetatik gauzak egitea porque bestela ta claro ze gertatzen da zuki ikusten balin baitu zuen bora guztian e streamerrak Jola ez dutela bideo jokutara, baina bideo jokuta bideo artean. E, bideo Espainiak asten zaizkizunak, gero zure e, seme alaba, zure laguna, edo lo que sea, pues de repente e, españerekin no me jodas, que sorpresa. Zara ben barra, pues nik esan un, eski behar dugu, espazio bat, zeinan itze ingoan, E, futbola gustatzen zaizu, ba, futbolaz etzen godu dugu. Baina etzen godu futbolaz, eta Espainia tratatuko dugu, eta Frantzia tratatuko ditugu atzerritar bezala. Tratatuko ditugu Frantzia eta Espainia, eh, eh, Alemania edo Japo, eh, español, medio españoletan Alemania edo Japón tratatu dituzten modu berdinean. Ez ditugu invisibilizatuko, baino, eh, kenduko diegu eh, binkulo emozionala. Porque zuk ikusten bali mazdu, relato bat, binkulo emozional superfuerte batekin, bazu sartu identza hor. Ta, esaten du nosotros o nosotras tanik naidet ikustea badagoela espazio bat esateko ellos edo ellas. Oain eh emakumezkoen mundiala dago. E, ordu supertxarretan porque eh dianda e, estelanda berrian, o sea, ordu oso txarretan dago. baino ikusten dezu eh partidoren bat eta denak dia bufandarekin. Denak dia bufandarekin de e, España, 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 España. O sea, zu zen bat bertzeion aurka, e, o sea, zen fuerte egin bertzeion aurka horri aldatzeko. Ta nola egiten zaio errexago aurka, Basortzen erreferenteak kontatuko dizutenak berdina, baina beste begira atetik. Nik hori oso, oso daukat. Espero dut, belekin egin genunarekin, jende batentzako izatea lehengo gerturapena euskaltu Euskal Twitchera. Orain dela gutxe go nintzen, e, hitz egiten. Espero dut, et, e, eta EHkoekin. Espero dut, oientzako ere izatea lehengo gerturapena euskaltu Euskal Twitchera. Ego nintzen, orain dela pixka bat lehenago, hitz egiten, e, pantaliak euskara zeko, e, bueno, ez pantaliak ez baino, Dago ekimen bat e, pantaliak alde, eta pantaliak euskaraz dago tartan, eta jende gaiago eta hortaz egon ginen hitz egiten. Elburua da, geroz da jende gehiago em, egitea konstiente espazio netaz, eta jende berria sartzen denero, erabiltzea e, horrelako gauzak, hor, jarritudan gauzak, horren jende gehiago sartzeko. Zen niri ez interesatzen, eta hau osarri daukat, niri ez interesatzen jendea sartzen ere nere kanalea. Osa, bai interesatzen zait, nik nahi jendean nere kanalea sartzea. Baina ez nahi da, ulertzea nere kanala ala euskarazko, tuitzeko euskarazko bakarra. Ez, ez da. Ez da eta ez dut izatea nahi. Zu sartu nere kanalea eta nik espanmeatuko izut beste kanalekin. E, emanazu mikro bat eta nik espanmeatuko izut beste kanalekin. E, emanazu edo zer eta nik esango dizut ba bakizu YouTubeen hemen topatu zakezu euskarazko eduki eh, hemen topatu zakezu euskarazko kanalak filtratuta. Hemen e, eh, jakin dezakezu e, eh, e, eh, Twitcheko ze, Twitchen ze jende dago euskaraz eta eh, noiz dauden zuzenean. Eske hori tokatzen zaigu. Hori tokatzen zaigu. Aigea saiatzen eh, zerbait egiten espazio baten inorrek ez du nahi ikusi nahi. Bueno, pues Hasta en la sopa, o sea, ya Osa, niri asko inter interesetazko eta saiatuko naiz horretan sakontzen mm, urrengo kursuan, niri interesetazko e, Twitch planteatuta nire oza, sea, oza, nire erabilera, nire nire nago esaten jendeak horrela erabili behar dunik, baizik da nik horrela erabileko etela. Twitch erabiltzea um, irrati libre fantasma baten modua, nola itzateko? Osea, espazio bat zeinean eman aliozuna herri mugumenduari, zeinean eman, eman normalean interneten neongo eslitzateken, baino Euskal Herri referentzialean jendeari. saiatzea horretan eta hori baliatzea espazio zabaltzeko. Eta jendeak esateko, ei, e, beiratzea behiratzea abertzer egiten nahi hemen. Nik pentsatu nahi ezakit, ez, baina nik pentsatu nahi ez, belekin egin genuen elkarrezketak tagero, gero, jendeak presentago edukiko dula Twitch. Ta orduan, guk egin behar daguna da, jendeak presentago edukanean Twitch, esan, ei, ba niba nago, baina ez nago ni kar. Eta jun erakusten zer dagon. Nere ustez hori hau bida. Eta nere ustez, e, eh, Twitchen, et, bueno, interneten komunitate zabal eta potente bat eukitzak, eta potente izan daiteke oso gauza interpretable, eh? Meio, Twitchen eta interneten komunitate potente bat eukitzak, egin dezake, edo zer gertatzen danean, egotea jendea, e, diskursoa sortzen, euskeratik eta euskeraz, eta euskal herritik, eta euskal herrira. Eta hori garrantzitsua. Hori da super garrantzitsua. Eta ez badago asimilatuak izan, hori da beharrezkoa. Ez da garrantzitsua da beharrezkoa.